Kaixo beste alde batez, eta ongi etorri beste bideo berri batean. Bueno, gaurkon berrize, trend tag estilo oitako batea itzuliko naiz. 2016-en, 15 ingurun, modan zen 20 Songs tag birala. Pixkat nator berreskuratzea tagoi, eta ingoet euskal musikan taga. Galderak ate ditut, ze goatzen ez gaztean itzala eta hau modan honen aiora probatxoak intzula taga, eta bilatzen ditu naiz, eta bai, intzun, eta galderak bere bideokok dira, así que mentzionatu nahi nuen beta, aiora probatxoa, eta baita esan, kaitzen ideia izan zala bideo, así que bebe eskinita, bideo txou. Así que let's start euskal abestien taga. Hemen abesti pilo bat alko nituzke jarri, baino bat aukeratu bat. Orduan, aukeratzekotan aukeratuko nuke Mikel Urdangarinen Bazkalosteko kafea. Ez dakit berezik izaba, baino da abesti bat beti dauketen hor. Beti daukago abesti entzuteko, eta entzuteten ero, sentzutet, así que hoxe. Zurekin nahi dut maxian barna, garroa zoro erua. Baita erantzi nahi izkizudan, prakak erostera joa. Hemen talde asko esan ditzazket, baina ez ditut esango mitikok, tipo zeta gulego, zera maiz. Oiek, deno dakigu, gustatzezkigu, todo perfecto, baina pilo gustatzen zaitena, eta berezik isin izatela proiektu hortan da Neomak, eta hori esango nuke, eta beste batola jende asko keztuna zautzen, eta benetan pilo gustatzen ari da Burutik, así que bi talde horiek. Euskaraz abesti asko daude melankoliko eta tristek, baina bat aukeratuko banu izango zen Kautan nostalgia. Hemen, egia da parrandako abesti asko dauzkagu euskeraz, baina aukeratuko udarontako bat. Eta izango da, Aimarzetan udara ordin bat. Zerutzen zait, Kriston diskotea hula, zeta, eta udara ordin bat abestia. Hemen esangot, udara bezan da, Kriston udara puzka, jende zolagarria sopinio naiz, eta egia da baita, momentu oso politia asko dauzkatela udara así que udarantako momentu batekin konektatzen una bestia da Janus Besterren Bibegi Bidore no genekin daukan bertsioa, eta hoxe, Alemaniako bidaia goazteit, segablekin ingenuna, hemen entzuko izutela, eta hoxe. Argi eta garbi esangot, aske maite gati gute zarona. Lehen, pio gustatzen, oain, Kriston nazka diota besti honi, igual baita da, gati gui Kriston nazkartu dutelako, Baina, abestinik Kriston nazkartu nion, eta abesti hau, ez da jarriko, urrengo goaz. Hemen, gauzat esan behar, nik trompeta jotzen dakit, trompetik hasi nuen txikitan, musika eskolan, baina ez dakizkita abesti jotzen euskal abestin bat, bintzat ez daukat gogon. Así que esango zena da, ze abesti nahiko nun jo pianon.
Así que esangot, Katamalon iruntzi dana, da, temazo bat, eta bertsioa dona grauta da gitarran, baina nahiko nuke pianon jo. Vale. Hemen, ena oso ziur, bastante urruti irutzait gehatze zaitela kontzertu hau, baina esango nuke dela, bueno, ez dakit ez da kontzertua, konsideratu daiteken, baina bueno, zetaken mitoaroa. De hecho, ezkazue bi bideo, bat da bloga kontzertua jonginenekoa, eta beste bat, kontzertuen ingurun, bideo bat dinun, esplikazioak eta azalpenak ematen, eta iritzia ematen, eta bar, hemen utzuko zuetela baita. Orduan, hoxe esango. Badira, enez joatzen, zintzan, erosin nuna lehenengo, nik daukaten rekuerdoa lehenengo diska ikusi nula fizikoki, zelako gure kotxen, eta txikitan kotxen gendazenen beti entzute genuen, zan lehenengo lau diskoetatik. Dala eganen, lehenengo lau diskoetako abestik biltzitun diska bat. Eta buklen entzute genuen kotxeko bidai luzetan eta beti entzute genuen diska hau, eta hau derzet burua. Eta hemen, super argeukat baita, dala kortatun sarri-sarri. Ezin eta zergin, mundu guztiei lehen kanta, farra jartu benetan, eta nik korratu. Ezin eta zergin. Así que urrengo puntua goaz. Eta bida, momentu honetan, asko antitutu zen, baina momentu honetan esangot bat, irutzezela super gutxetxita daola, jende asko ez dura zautzen, eta kriston artista puska, eta mendikan, esangot, labar. Denak, entzutea labar. Ja, zuzenen. Epe bat ateazun, entzun epea, entzun labar, eskeda. Eta esangot, emakumezko bat eta gizonezko bat. Emakumezkoa dudik gabe da Aiora Renteria, Zea Maiseko abeslaria, eta mutila, hau gizonezkoa, da Einaute Lorrieta, gare bateko kentzazpiko abeslaria. Dudik gabe, iruztezkit, edo inkluso Jokin Pinatxo, Janus Lesterreko abeslaria eta gizonezkotan, baina nola Janus Lester esan eten, baina esangot Einaute Lorrieta. Eta hau, zalantza gabe, hemendikat. Bet, reencuentro. Ya está, bildu denak, ez dakitzeko nioen berdan, kampaina ez da momentu honetan, hemendikat bildu eta berezak kontzertu bat emateko. Beharrezkoa da. Behar bat da? Hemen esangot, 2025ko saurtengo topaguneko abestia dala zein lore, flako fonkietan askerena, iruzetela da temazo bat, eta hau esangot, egia da baita, Euskal Herrien ohitura asko daukaula ez, Euskal Musikak orokorren ekitalditako eta ekimenetako egiteko abestik, orduan pilo bat aldi da esan, baina hortontan honekin gatuko naiz. Hemen, betidanik abesteneko atuit pertsona horri, da nire amonai, eta justo duela urte bete inguru hiltzala, eta da kentzazpin aizea dara temazo bat, eta beti, jakin gozen ez, así que abesti hau zutzako, zauden tokin zaudela, nunbait baldin bat zaude. Eta hemen, ezin dut ez esan Piris eta Protxen abesti bat. Osea, dia nire infantziko abesti gehienen, nire hortzorko abesti gehienen sortzaiek. Eta bat esatekotan,
asko markatu ziztena da Muixutruk patata ikuskizunekoa, patata ikuskizunekoa, así que hau esan dut. Eta hemen beti esatet, gaur egun ETV3 ez da gu txikitan gineaneko ETV3, benetan genuzkan kriston telesei pila, kriston barazke izidun pila, kriston guaiazianak, eta bat bereziki kariñokin goatzet, eta bestia eta, ez dakit zeba burun sartzea egiten, eta geroztik ez dut aztu, eta da Keroro Sargentua, zan temazo bat. Lurrera iritsi da, gure planeta urdina inbaditzera, bere lagun bitxien laguntzaz. Eta bine, ben ez dakitzen da, pio pentsatzen edu naiz, eta ez dakitzen esan. Beraz, esan got, bat, azkeneko duela gutxi ezagutu etena, eta nintzala duela gutxi bere kontzertu baten, eta gehatu nintzala, hau bete hortz, eta da, Sukena. Hemen dikan, Sukena, grupazo zuzenen, askoz gehiago irabazte sebenetan, harritu dautzen duten. Da, gaur goizen entzunten abesti bat, dala super mood guaien esnatzeko, eta da, Olaia Intziarten Rita. Ikusten zaitut, alde guztietan, nahi gabe ere, nahi gabe izaten da gainera. Eta hemen, askoak ezkito soik, baina esango bat bereziki kostu izaitena memoriz ikastea letra guztia, eta da, nakarren, epelkeriaren kontra bi manifestu antiepelista. Da, burua uste bat abestia ikastea, letra. Eta lortu nuen ikastea, así que super ara nago. Gabon antiepelistak, serotoninaren ihesgariak, maitasunaren hipotetzatzaileak. Eta bueno, hemen kategoria ekstra da sartu eta 21. edo ekstra dituko joguna. Eta hemen dauzkat, bi, bai edo bai esan behitutenak. Alde batetik, Maruxaken Kompostelako erromesa. Eta bestalde, Tapia Teleturian Uafan abestien bertsioa intzutela, artista asko, orduan nendokat txuleta irakurren dutela. Desgaraian, Idoia, J. Martina, Eñaute Lorrieta, Olaia Intziarte, Helene eta Joseba Tapiak. Eta bueno, honeaino taga, espero gustatu izana, eta batu betiko bostak like eman, arpidetu, kanpaia aktibatu, iruzkinetan utzi bat zuen, taga egin zue guai eta iruzkinetan nahi bat zue, bat, zakze, bi ezakitze, edo inkluso animatzaren bazate, bideokigo YouTubea, nik bezala, aiora etiketatzen, edo aiora aipatzen, eta listo. Eta azkenik, partekatu bideo hau, zuen gustoko izan baldin bada, zuen lagunen arten, eta komentatu zuen arten baita zein izango zen, kategoria goitzen jarriko zenuketen artista, edo abestia. Besteik ez, eskerrik asko, eta hemendik aurreak blogak berriz bueltan daude, bakita azte azkenetan ez dutela ego,